Vicerrector de Comunidad Universitaria y Agenda 2030, vicelehendakari y consejero de Seguridad del Gobierno Vasco, diputado general de Vizcaya, presidenta de las Juntas Generales de Vizcaya, diputado y portavoz del Grupo Vasco del Congreso de los Diputados, diputada foral de Administración Pública y Relaciones Institucionales de la Diputación de Vizcaya, decano del Ilustre Colegio de la Abogacía de Vizcaya, decano del Ilustre Colegio Notarial del País Vasco, directora del Instituto Vasco de Administraciones Públicas, autoridades académicas, profesoras, profesores, invitados, invitadas, familia Andrés Urrutia, querido Andrés. Arratsalde on guztioi, eta mila esker ospakizun berezi honetan gaur gurekin egoteagatik. Y también muchas gracias a quienes estáis conectados online mediante la plataforma Zoom, que bien por razones personales, de salud y de restricción de aforo no podéis estar presencialmente aquí en esta celebración tan especial. Me cabe el honor, en representación de la Facultad de Derecho, de inaugurar este acto de homenaje a Andrés María Urrutia Badiola, profesor de la Universidad de Deusto durante 32 años. Las universidades son lo que son sus profesores y sus alumnos. Hoy, día 28 de junio de 2021, nos hemos convocado en el auditorio de esta casa para honrar a un profesor que ha dedicado una buena parte de su vida a la Universidad de Deusto y que ha llevado su especialidad, el Derecho Foral y Autonómico Vasco, a un grado de excelencia. Su perfil docente, como se dice ahora, es el de uno de los juristas más relevantes que han pasado por la Facultad de Derecho en sus 135 años de historia. Desde 1989, cuando Andrés comienza a dar clases en Derecho Foral, hasta el año 2021, ha impartido docencia en no pocas asignaturas de Derecho Civil. Derecho Civil 2, Derecho Civil 4, Derecho Mercantil 1 y 2, Derecho de Familia y Sucesiones, Derecho Patrimonial Especial, una formación mixta de Derecho Contratos, Derecho Hipotecario, Régimen Económico Matrimonial, en los nuevos y no tan nuevos ya, planes de estudio, técnicas de expresión jurídica, práctica. A eso sumemos su implicación en la tutorización de estudiantes hacia investigaciones de fin de estudios, su asesoramiento en trabajos de fin de grado, tutorización de prácticas, orientación universitaria y un largo etcétera. En Andrés, el estudiante siempre ha encontrado ante todo un profesor. Y es por eso, por su excelencia como profesor, por lo que hoy realmente estamos aquí. La facultad se siente en deuda hacia quien ha pasado por estos pasillos pensando en dar lo mejor de sí a los estudiantes. Hoy rendimos tributo académico a un profesor con mayúscula. Es cierto que Andrés no solo es profesor, es además un profesional de la práctica jurídica en su función de notario y es un gran conocedor de la lengua vasca. No relataré sus numerosos méritos profesionales que se dirán a continuación en este acto. Pero lo que quiero destacar ante todo y como decana de la Facultad de Derecho es que la universidad se ha visto beneficiada como institución docente porque Andrés ha contribuido con éxito a la función universitaria más elemental, que es la de servir a la sociedad haciendo de vínculo organizado entre quien quiere enseñar y quien quiere aprender. Tan simple y tan complejo como eso, enseñar y aprender. Una relación de reciprocidad con derechos y obligaciones por ambas partes, con alegrías y sufrimientos por ambas partes. Ante todo somos profesores y alumnos, aprendemos juntos y vamos iniciando en el derecho a las nuevas generaciones. Y desde luego los estudiantes de Andrés han sido afortunados, porque fortuna es, según la RAE, circunstancia casual de personas y cosas. Y si han tenido esa circunstancia de encontrar a Andrés en una de esas cosas, habrán sido afortunados. Un docente que lleva al aula lo que además aplica en el día a día es sin duda algo que Deusto practica y aspira. En este sentido, Deusto ha encontrado en Andrés Urrutia uno de los paradigmas del profesor de Derecho, que, como bien saben los presentes, esta facultad considera que es la mejor manera de enseñar Derecho, la de una combinación sabia entre profesorado académico en exclusiva y profesionales en ejercicio. Claro que en Andrés esta división no es posible, porque él encaja en las dos categorías que tiene la facultad. Es un profesional de la práctica del derecho, con mayúscula, como notario, pero también es un académico, en esencia. Dedica mucho tiempo a investigar y a publicar. A veces he pensado para mis adentros, y ahora lo confieso en público, ¿cuándo duerme Andrés? Desde mi posición de decana he sido más consciente aún en estos últimos años de esta circunstancia. Su producción científica es digna de mención. No me corresponde hacer hoy una prolija relación de todas sus interesantes publicaciones jurídicas, pero sí de su intensa vocación de creación jurídica, de exploración de ideas, de interpretaciones legales. Tanto en el proceso de edificación del derecho civil vasco, si me permiten decirlo así, como también de obras de carácter dogmático del derecho privado en general. Tan pronto ha dado a luz textos de reinterpretación jurídica como aborda cuestiones clásicas, cuestiones de la dogmática más pura. Les cuento la anécdota de que tuve la suerte, algo circunstancial, de ser parte de su tribunal de tesis, en sustitución del catedrático y magistrado Manuel María Zorrilla, que sufrió un pequeño percance doméstico el día antes de la defensa y que le impidió venir a Deusto. En la vida ocurren circunstancias que nos dan oportunidades y a mí me pasó lo de la fortuna que decíamos antes. Se dio la circunstancia de coincidir personas con cosas. Pude leer y conocer en profundidad la excelente tesis doctoral dirigida por el catedrático de Derecho Civil, Ricardo de Ángel Yagüez. Un magnífico trabajo de un profesor, Ricardo, y de un alumno, Andrés, que dice mucho de ambos. Desde la Edad Media, la universidad cumple una misión fundamental, que es la de contribuir al desarrollo de las ciudades, al desarrollo de la sociedad, decimos hoy. Antes la ciudad, hoy la sociedad. Allí se fraguaba todo. Los poderes dominantes en los siglos XII y XIII asignaban institucionalmente a las universidades ciertas misiones. Eran tiempos de herejías, de movimientos contestatarios, de colisión entre los papas y los señores y emperadores, entre el derecho canónico y los crecientes poderes civiles. Andrés, siguiendo la estela del gran profesor y jurista que fue Adrián Zelaia, ha cumplido y cumple con esa misión secularmente universitaria, que ha sido el desarrollo de las ciudades, el desarrollo social, movido por un espíritu positivo de que las ideas se tienen que convertir en realidades. Y así puso en su día dinámicas de traducción de textos, de creación terminológica y para ello la labor de activación de recursos humanos, recursos materiales, académicos, institucionales, que 30 años después, con la perspectiva que nos da el tiempo, merecen un agradecimiento honesto y sincero a su persona, desde la universidad y desde la facultad en particular, en la que ese fenómeno tuvo lugar. Aquí presentes, sentados, están muchos de sus protagonistas. Las universidades son lo que son sus profesores y sus alumnos, como decía al principio. Eso es una universidad y en eso la universidad no ha cambiado tanto desde la Edad Media. Lo difícil es encontrar alumnos y profesores como Andrés que lo hagan realidad. En nombre de la Facultad de Derecho, querido Andrés, muchas gracias. Eskerrik asko. Y ahora damos comienzo al acto. El profesor Francisco Javier Arrieta Idiáquez tiene la palabra a modo de saludo. Arratsalde on guztioi. Nire agurra zertxobait berezi izango da, hala eskatu zidatelako eta ezin ukorik egin halako gonbitari. Ausartuko naiz aspaldiko partez abesten, urte asko daramatzat abestu gabe, hainbat arazo tarteko, beraz, badakit eguraldia onerantz egingo omen duela esan dutela, baina agian Badakitelako, ni gaur berriro, hasiko naizela agur honetan, abesten. Testuingurua labur-labur, iraganera begiratu nahi dut, orainan oinarria jarrita eta etorkizunean jarraitu ahal izateko, Andresek eta beste batzuek euren artean gaur hemen daukaguz, hainbat eta hainbat pertsona Euskal Gaien Institutuan, aritu zirenak lehenengo eta bide eman zigutenak gero, eta hori, beti barruan eramango dugu eta uste onez gainera formula egokia aurkitu zutela eta hori dela bidea. Eta hori esatera natorkizue, batez ere Andres zuri, esker oneko, bertso hauekin, ez? Andres Urrutiak utzitako huberari jarraituz eta doinua zibilak esan naute. Andres Urrutia jaunak egin du bidea, zuzen bidera ekarrita gure ama hizkuntza. Andres Urrutia jaunak egin du bidea, zuzen bidera ekarrita gure ama hizkuntza. Ez da izan lan makala jorratutakoa, itsaso bete hubera utzi diguzuna. Ez da izan lan makala jorratutakoa, itsaso bete hubera utzi diguzuna. Nekez jakin dezake euskaldun ez denak, zenbaterainokoa den zure ekarpena. Nekez jakin dezake euskaldun ez denak, zenbaterainokoa den zure ekarpena. Justiziarik ez dago euskararik gabe, bi horiek aurrez une oro ez badira pare. Justiziarik ez dago euskararik gabe, bi horiek aurrez une oro ez badira pare. Karta jokoan baina ez gabiltza hemen, hauzaz aritu beharrean ziurtasunez arren. Gutun jokoan baina ez gabiltza hemen, hauzaz aritu beharrean ziurtasunez arren. Horrenbestez jaun andreok aditu argiro, omenaldirik onena hari jarraitzea. Horrenbestez jaun andreok aditu argiro, omenaldirik onena hari jarraitzea. A continuación, tiene la palabra el profesor Santiago Larrazábal Basáñez, quien pronunciará la laudatio al profesor Andrés María Urrutia Badiola. Arratsalde on guztioi, errektore orde jauna, dekano andrea, baimenarekin, arratsalde on guztioi berriro. Ohore handia da niretzat, denon aurrean laudatio hau brevis, laburra, ez kezkatu, emateko aukera izatea gaur Andres Urrutia maiteari egiten diogun omenaldia dela eta. Unibertsitate honetako zuzenbide fakultateko irakasle gisa 30 urte baino gehiago lan egin ondoren, Andres erretiratzen zaigu. Andres Urrutiari buruz hitz egitea eta fakultate honetan eta unibertsitate honetan urte askotan egin duen ibilbidea laburtzea erronka handia da niretzat. Hainbeste gauza esan daitezke eta hala ere segurtasun osoz zerbait utziko dut tintontzian. Beraz, Dekano andreak omenaldiaren atal honetaz arduratzeko egin didan gonbidapen atsegin honetaz, eta gonbidapen atsegin honetaz baliatuz, eta ekitaldi honen izaera berezia ikusita, eduki akademikoa galdu gabe, ekitaldiak omenaldi intimoa izan nahi du. Lankideari, irakasleari, ikertzaileari, akademikoari, notarioari, baina batez ere lagunari egina. Omenaldia justifikatzen duten jardueren eta merezimenduen zerrenda zehatz batean gehiegi ez luzatzen saiatu naiz. Eta ohiko laudatio batean ez bezala, kasu honetan Andres Urrutiaren Deustuko ibilbideari buruzko gogoeta eta oroitzapen batzuk zuekin partekatzea nahiago izan dut, nik bizi izan ditudan bezala. Josefina emaztea alabez eta familiaz gain, nik esango nuke Andresek bi maitasun handi izan dituela. Euskal zuzenbide zibila eta euskara. Eta haiei eskaini die bere bizitza akademiko eta profesionaleko onena. Andresen ibilbidea testuinguruan jartzeko zenbait ohar sartu behar dira, laburki bada ere. Andres Maria Urrutia Badiola, Deustuko Unibertsitateko zuzenbideko lizentziatua eta doktorea da. Ondarroako notario izan zen eta Bilboko notarioa da gaur egun. Zuzenbide zibileko irakaslea euskaraz eta gaztelaniaz. Deustuko Unibertsitate honetan 1989tik gaur arte euskal zuzenbide zibilari eta euskararen munduari buruzko hainbat argitalpenen idazle, ikertzaile, itzultzaile eta egia da. Euskaltzainburua gain, Euskal Zuzenbide Akademiaren burua izateaz gain, Euskal Herriaren Adiskide Elkarteko, Eusko Ikaskuntzako, Labayru Institutuko, Euskararen Aholku Batzordeko eta Euskal Herriko Ebazpen Batzordeko kidea da. Bere ibilbide akademiko eta profesionala azaltzen jarrai nezake. Baina, lehen esan dizuedan bezala, nik ezagutu dudan Andres Urrutia gogoratuko dut gaur, urte hauetan guztietan berarekin lan egiteko zortea izan baitut. Eta hainbeste merezimenduren artean, euskal zuzenbide zibila ikasteko eta euskarazko zuzenbidearen itzulpena, irakaskuntza eta ikerketa finkatzeko egin duen ekarpen ordainezina nabarmendu nahi nuke. 1989an hasi zen irakasle lanetan unibertsitate honetan, orduko erretorearen aita Dionisio Aranzadirengandik dei bat jaso zuenean. Gure Dionisiok, goian bego, zuzenbideko lizentziaturako ikasketa planean euskarazko irakasgaia sartu nahi zituen pixkanaka. Eta Euskal Foru Zuzenbideko irakasgaia euskaraz ematea eskatu zion. Eta horrela, Andresek beti izan zuen ametsa betetzen hasi zen. Irakaskuntza, zuzenbidea eta euskara uztartzea. Irakaskuntza odolean zeraman, bere ama, Maria Jesus, irakaslea baitzen, Lucrezia eta Aurora izebak bezala. Eta zoritxarrez, haren familiak ere ezagutu zuen sustraiekiko leiala izatea zekartzan zailtasunak, diktadura frankistaren garaia. Andresek kinka larri hura gogoratzen digu Lucrezia izebari eskaintzen dion euskara hizkuntzako ofizialtasuna eta interprivatosen arteko harreman juridikoak izeneko bere doktore tesian Jesus Maria de Leizaola saria irabazi zuena 2015 urtean. Eta horrela, Andres buru-belarri aritu zen euskara eta euskal zuzenbide zibilaren irakaskuntza, ikerketan eta itzulpenean, eta Adrian Zelaia Ibarraren, dekanoak gogorarazi digun bezala, testigua jaso zuen. Fakultatean zuzenbideko irakasgaiak euskaraz emateko abentura hura Xabier Arzalluzekin hasi zen, eta garai harta pixkanaka belaunaldi hartako zuzenbideko beste irakasle eta profesional batzuk sartu ziren. Horietako batzuk gurekin ditugu gaur, adibidez, eta barkamena eskatzen dut norbaitez ahazten baldin banaiz, Carmelo Zamalloa, Aitor Esteban, Josu Erkoreka, Rikardo Gatzagaetxebarria, Abel Muñategi, Julen Egiluz, eta abar. Eta horrela, 1989tik 2021 bitartean, gure Andres zuzenbide zibil komun, kakotxen artean, garai horretan esan zen moduan, oh, barkatu. Zuzenbide zibil komun garai horretan esaten zen moduan, eta foru zuzenbide zibilaren irakaslea izan da, euskaraz eta gaztelaniaz. Euskarazko zuzenbideari dagokionez, Andresek intuizio zorionekoak izan zuen orduan, gero errealitate gozo bihurtu zen ametsa. Berak ulertu zuen esparru juridikoan euskararen normalizaziorako Deustuko eredu bat sortu behar zela eta nire ustez denborak arrazoia eman dio. Zuzenbide fakultateko euskara juridikoaren mintegiaren eta Euskal Gaien Institutuaren baterako lanean oinarritu zen, eta Eusko Jaurlaritzaren, Herri Arduralaritzaren Euskal Erakundearen eta Justizia Sailaren, Bizkaiko Foru Aldundiaren, orduko Lehendakaritza eta Kultura Sailen, Bizkaiko Batzar Nagusien eta Eusko Legebiltzarren laguntzarekin. Eta gauzak horrela, Urrutia kapitainak, gero ikusiko duzue zergatik deitzen diodan horrela, gutako asko konbentzitu gintuen abentura horretan murgiltzeko. Zorionez, oraindik ere hor jarraitzen dugu. Voy a continuar en castellano. No se trataba de implantar la docencia en euskera en la facultad deprisa y corriendo, sino paulatinamente, garantizando la calidad y la convivencia armoniosa de ambas lenguas oficiales en la formación de nuestros alumnos. Y así, Andrés Urrutia y Gotzon Lovera, que también nos acompaña hoy, cuyo protagonismo es indiscutible también en esta aventura, siempre han practicado la exquisita hospitalidad lingüística que, en palabras de Paul Ricoeur, debe presidir la traducción de una lengua a otra, con un enorme respeto a la pluralidad lingüística y a la armoniosa y pacífica convivencia entre lenguas. Su proyecto era ambicioso, a largo plazo y por pasos. El primer paso fue traducir al euskera los grandes manuales en castellano de las asignaturas medulares de la carrera, lo que permitía a la vez formarse a los nuevos fichajes de la cantera de la casa en Derecho y en euskera jurídico. Y Andrés y Gotzon, y después nuestra terminóloga Arantxa Etxebarria, siempre insistían en que la traducción debía reflejar el espíritu de las palabras y no necesariamente las palabras mismas. El espíritu de las palabras y no necesariamente las palabras mismas. Sobre todo en la traducción de textos en dos lenguas tan distintas como el castellano y el euskera. Andrés siempre decía, y lo sigue diciendo, que si en Quebec los juristas traductores y juristas lingüistas habían conseguido traducir del inglés al francés o del francés al inglés textos jurídicos que además pertenecen a dos sistemas jurídicos tan diferentes como el common law y el civil law, ¿por qué no nosotros del castellano al euskera o del euskera al castellano? Pero las ideas que nos inculcó iban mucho más allá de la simple traducción. Se trataba de hacer vivir el derecho en ambas lenguas, no abriendo trincheras entre las lenguas, sino tendiendo puentes entre el euskera y el castellano, revitalizando la lengua más débil, el euskera, y demostrando que se podía trabajar el derecho en euskera con todas las garantías de calidad requeridas. En esto, Andrés siguió el sabio ejemplo del ilustre jesuita guipuzcoano y patriarca de la cultura vasca, el padre Larramendi, quien, frente a aquellos que decían que era imposible una gramática vasca, le respondió contundentemente con su célebre obra El imposible vencido, arte de la lengua vascongada. Este fue el primer paso. El segundo paso fue la traducción y actualización constante de las principales normas del ordenamiento jurídico español. Y el tercero fue la creación de manuales y materiales docentes directamente en euskera. Y todo ello sin descuidar la formación de quienes formaban parte de la familia del euskera jurídico en la facultad y que antes o después terminaron sus tesis doctorales y se incorporaron felizmente al claustro de profesores y de profesoras. Este es el fruto de tantos desvelos en la tercera planta de la universidad, con tantas subidas y bajadas, de la segunda al tercero, Rosa Buendía, que es la secretaria del instituto, también puede dar fe de ello, ¿no? En aquel local contiguo a la actual sala Juan Churruca, que recordaréis todos, que siempre, que pertenecía entonces al Instituto de Estudios Vascos, que siempre apoyó a la Facultad de Derecho en esta tarea, dirigida en aquellos tiempos, primero por Rosa Mirén Pagola y luego por mí mismo, que tuve el honor de dirigirlo también. Y todos los que estamos hoy aquí, los que nos siguen también a través de la retransmisión online y los que no han podido venir, pero también están con nosotros en espíritu, sabemos de qué estoy hablando. Y en esta compleja singadura, tú ya te temías algo de navegación, Andrés, cómo no, ¿eh? En esta compleja singadura remamos todos codo con codo. El Instituto de Estudios Vascos prestaba la infraestructura física y presupuestaria a través de los convenios suscritos con las diversas instituciones vascas que he mencionado anteriormente en euskera. La Facultad de Derecho prestaba a sus profesores e incorporaba a los nuevos valores surgidos de la cantera como nuevos profesores de la facultad. El rectorado apoyaba el proyecto a través de los distintos vicerrectores y vicerrectoras de euskera y de política lingüística. Y el departamento de publicaciones de esta universidad, con Javier Torres al frente, mimaba nuestros textos que, permítanseme la inmodestia, fueron punteros en el ámbito del euskera jurídico. Todos juntos, hombres y mujeres de Deusto, remando juntos a la vez, en la misma dirección, en el mismo barco y contigo de capitán, Andrés. ¿Mm? La chalupa, no, esto ya es más que chalupa, eso, ¿eh? Y así, el capitán Urrutia, este bilbaíno nacido en la desaparecida Clínica Abando, que hoy alberga un hotel y residente en la calle Zabalbide, vinculado a los jesuitas desde el Colegio de Indautxu y a través de la Universidad de Deusto, ha patroneado durante muchos años este barco amarrado a la Universidad de Deusto. La de Andrés es una tradición marinera que le vincula por diversas razones también a Lekeitio y Ondarroa, y en la que tiene también algo que ver su familia. Y en Lekeitio todavía los Urrutia, todavía siguen teniendo una gran influencia. Y en Ondarroa me van a permitir, con permiso de Andrés, Josefina, con permiso de Andrés, que cuente una anécdota. Verán, cuando Andrés Urrutia tomó posesión como notario de Ondarroa, una de las primeras cosas que hizo fue, como es lógico, abrir una cuenta bancaria, en su caso, en la sucursal del Banco de Bilbao en Ondarroa. ¿Y saben ustedes quién le abrió la cuenta bancaria en la sucursal del Banco de Bilbao en Ondarroa? Pues sí, doña Josefina Saizar, su esposa y compañera durante tantos años. Las vueltas que da la vida, ¿eh? Bueno, a este respecto, otra anécdota más, que la cuenta Ricardo de Ángel, luego la decana también se referirá a su participación, aunque sea a distancia, Ricardo de Ángel, director de la tesis doctoral de Andrés Urrutia, que estaba extendido, esto lo contaban como un rumor, pero lo confirmó Ricardo directamente, que el padre Andrés Mañaricúa tenía la costumbre de poner un examen sorpresa, sorpresa de Historia del Derecho, ya saben ustedes cómo era el padre Mañaricúa, ¿eh? En fin, ¿no? Ya lo saben, ¿eh? Cuando el buque Poeta Arolas de la compañía Transmediterránea, construido en los astilleros Euskalduna, que hacía la ruta regular entre Canarias y Bilbao, ¿eh? Cuando atracaba enfrente de la universidad, en lo que hoy es el Muelle de Abandonar, exactamente enfrente de donde estamos, pues se conoce que ponía un examen sorpresa de Historia del Derecho para terror, de todos los alumnos. Bueno, a que no adivinan ustedes quién era el primer maquinista del Poeta Arolas. Pues sí, don Andrés Urrutia padre, que puso el mismo nombre a su hijo, en honor del santo patrón de Ibarrangelu, San Andrés. Así que de tal padre, tal hijo, como suele decirse. Y tú, querido Andrés, pues seguiste dirigiendo este barco del derecho y del euskera en Deusto en los tiempos buenos y en los malos, con la mar en calma y cuando arreciaban las tormentas. Y somos miles los que hemos tenido la suerte de ser tus compañeros, alumnos y, sobre todo, amigos. Has pasado más de 30 años al frente de este barco, has cumplido tu sueño y, aunque te ha llegado el momento de tu merecido descanso y de tu jubilación en Deusto, estoy seguro de que seguirás colaborando con la facultad y la universidad de otra manera, pero también con este proyecto, aunque ahora lo dejes en manos de la siguiente generación. Andrés, Jainkoak bedeinka zaitzala eta sari zaitzala, euskal zuzenbidearen eta euskara juridikoaren alde lan egin duzun guztiagatik. Indarra eman diezazula lanean jarraitzeko eta inspirazio eta eredu izaten jarraitzeko. Orain, testigua hartzen ari diren belaunaldi berrientzat. Dios te bendiga, Andrés, y te premie por todo lo que has trabajado por el derecho vasco y por el euskera jurídico, y que te dé fuerzas también para seguir trabajando y para seguir siendo inspiración y modelo para las nuevas generaciones que ahora recogen el testigo. La cadena no se ha interrumpido y el objetivo está claro: perseverar y seguir. Katea ez da eten eta helburua argi dago. Ekin eta jarrai. Eskerrik asko, Andrés, bihotz, bihotzez. Eskerrik asko, profesor Larrazábal. A la salida de este acto les entregaremos el texto de los emotivos bertsos del profesor Francisco Javier Arrieta y de la laudatio pronunciada por el profesor Santiago Larrazábal. En este viaje emocional, como dicen los anglosajones, que estamos teniendo hoy, llega el momento también de dar la palabra a otras personas que han formado parte y que forman parte de tu vida personal y de tu vida profesional académica. Vamos a empezar escuchando a algunas personas que no han podido venir, pero que de una u otra manera quieren estar hoy presentes en este auditorio. Aupa osaba, zorionak parte! Zorionak! Zorionak. Zorionak! Zorionak osaba egin duzun lan guzti gaitxik, on merezitzako atsedenaldiz da heldu jatzu, disfruta asko, deskantza, da batez be disfruta zeure lau batzukin. Ondo pasa, merezi duzu ta. Venga. Agur. Agur, tío. Agur. Hola a todos, sentimos mucho no estar ahí con vosotros hoy, pero debido a la distancia, las restricciones sanitarias y nuestra inminente mudanza a Barcelona nos han hecho imposible viajar. Estoy segura y estamos seguros de que está siendo un acto muy bonito y emotivo, y que os lo vais a pasar muy bien. Sentimos mucho no poder estar ahí compartiendo con vosotros, pero queremos felicitar a Chiche Zorionak aita, te mandamos un beso muy grande. Hasta pronto. Mobiu, mobiu kartela. Ti, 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 ti. Gauza. Gauza, gauza. ¡Eh, bravo, bravo! ¡Bravo, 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 bravo! Tienes unos nietos maravillosos, una familia maravillosa. Queríamos romper un poco el tono académico para volver ahora de nuevo a él. Y me gustaría ahora dar la palabra a dos personas que han sido parte de este seminario de euskera técnico jurídico, que tanto ha hecho, como bien ha explicado el profesor Larrazábal, por modernizar el derecho vasco y por construir este euskera técnico jurídico. En primer lugar, quiero dar la palabra a la profesora Eva Gaminde, profesora de la Facultad de Derecho y miembro del seminario de euskera técnico jurídico. Cuando quieras, Eva, tienes la palabra. Arratsalde on, agintariok eta lagunok eta ongi etorriak guztiok. Egia esan, irudi hain politak, hain ederrak eta hain esanguratsuak ikusi ostean, ez dakit nik Andres ze esango deutsudan, baina bueno, ahalegina egingo dugu, ezta? Edozein kasutan bere niretzat izugarrizko ohea da gaurko ekitaldi honetan hitz batzuk esatea, Nire irakasle, mentore, zuzendari, lankide, eta azken finean lagun den Andreseri, honaino heldu banaz, neurri handi baten Andresen eskutik izan dalako. Andres nik, irakasle moduan ezetu neuen, oin dela urte asko, ez dago zertan zehaztu behar zenbat, askotxu. <laughs> Foru zuzenbide ikasgaiaren bitartez, zenbat ordu eta zenbat burua uste, ordu momentuen, tronkalitatea eta horren ondorioak aztertzen oinordetzan eta famili zuzenbidean. Oinibarrak, senide tronkalak, nok ahaztu zure kasu praktikoak, Andres. Uste dut ezagutu ditugun guztiok ez dugula inoiz bikote arrunt baten arazorik aztertu. Ez bada lur lauan eta lur foru gabean banatutako hainbeste ondasun eta bizipen arraro zituzten bikote konplexuenak. Baina nire esperientzi aipagarrien Andresekin gerogarrenean hasi zen, beranduago, karrera amaitu eta segituen, itzulpen talde batean sartu nintzenean bekadun moduen. Gaur egun, esan daiteke euskarazko lerroa nahiko errotuta eta sendotuta dagoela fakultatean, baina honaino heltzeko bidea, luzea izan da eta ez beti erraza. Edozein bide eraiki eta igaro ahal izateko ezinbestekoak ditugu bidegileak. Eta zu, Andres, horietako bat izan zara, bidegile, ezinbestekoa. Jakin badakigu euskarazko irakaskuntzaren bikaintasunak, erronka bikoitza suposatzen duela. Batetik, irakatsi beharreko eduki eta ezagutzak egokiak izatea, zelan ez, baina beste alde batetik eduki horiek transmititzeko tresna ere hizkuntza bera egokia izatea. Eta horretarako euskara eginkizun juridikoetara egokitu behar zen, euskera eta zuzenbidea uztartu behar ziren, lexikografia, terminologia eta hizkera juridikoa landuz, eta Andresek argi ikusi zeuen, behar izan hori. Testuinguru horretan sortu zeuen, Santik aipatu dauen, euskera juridikoaren mintegia, zuzenbide fakultatean, Euskal Gaien Institutuaren, eskutik eta Eusko Jaurlaritzaren eta Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin noski. Mintegi horretan hainbat eta hainbat lan egin ziren, fakultatea euskalduntzearen alde, eta euren artean, asmo handiko itzulpen proiektua. Zuzenbideko lizentziatuek eta euskal filologoek osatu genuen talde indartsu bat, Andres Urrutiaren eta gaur hemetik daukagun beste aditu eta euskal zale amorratu baten, Gotzon Loberaren zuzendaritzapean. Talde horrek 1994an hasi zeuen, ibilbidea eta 2009garren urte arte jardun du Ekinean, 15 urte luze, beraz. Hasikeran bekadun moduan eta gero irakasle moduan sartzeko fakultatean gutariko batzuk. Orduak eta orduak sartu genituen unibertsitateko hirugarren solairuko gela hartan, Santik aipatu bezala, momentu oso onak eta momentu latzagoak bizi genituen. Orduan ez zegoen gaur egun dauzkagun teknologiak, fitxa terminologikoak, euskaraz, barkatu, eskuz eta paperez egiten genuen. Gero sartu genuen Access datu basea, edozein kasutan lan geldoa, neketsue eta zaila, hasikeran ze ia hutsetik abiatu ginen. Baina proiektu bat amaitzen genuen bakoitzean, izugarrizko harrotasuna zen guretzat, egungo kolekzio gorri famatu hori osatu arte. Edozein kasutan ere, zuzendariei, Andres eta Gotzoni, eta erakunde babesleei, eskertu beharreko bi emaitza, zeharo aipagarriak erdietsi genituela uste dut. Batetik, zuzenbideko adar desberdinetako eskuliburuak eta lege testuak itzultzeari esker, datu base terminologiko esanguratsua osatzeaz gain, gaur egun, enborreko irakasgai guztiek euren eskuliburua eta kodea dute euskeraz. Lan horrek eguneratze egokia behar du, noski, eta hori da gaur egun, fakultatearen eta erakundeen erronka, hainbeste urteetan landutako altxorra ezer ezean geratu ez dadin. Baina bestetik, gela hartan hainbeste ordu, egun eta urte elkarrekin egon ostean, Oso lotura estuak sortu genituen orduan zuzenbideko bekadun eta gaur egun irakasle edo zuzenbideko profesional garenon artean. Harrezkero, bizitzak leku desberdinetara eraman gaitu, baina orduan sortutako loturek, bizirik jarraitzen dute, eta nire kasuan behintzat, nire bizitzako toki berezitsu eta esanguratsua okupatzen dute. Beraz, eskerrik asko aukera hau posible egitegatik. Eta amaitzeko, eskerrik asko alde batetik bere garaian, fakultatean euskararen aldeko apustua egin zuten ikertzaile, aditu eta irakasleei, zein euskarazko irakasle gazteen ondorengo belaunaldiei. Eskerrak baita ere matrikula euskaraz egitea urtero urtero erabakitzen duten ikasleei, zeurek gabe hau ez zen posible izango hau guztia. Eskerrak jakina fakultatean euskara normalizatzeko bidea ahalbidetu duten erakundeei. Baina batez ere eskerrik asko zuri, Andres. Zuri, zure bi grinei, euskara eta zuzenbidea, zure bizitza osoa eskaintzeagatik. Itsasontzia gidatzean zer hobetu egongo zen, seguru, baina zure ilusioa eta uste osoa zabaltzea lortu duzu. Kalitate eta eraginkortasun berme guztiekin egin daitekeela eta egin behar dela lan euskeraz. Orain erretiratzeko unea heldu zaizu, eta zu ez dute egun librerik ez duten erretirodun horietako izango zarela jakin arren, espero dut aro berri honetaz ahalik gehien gozatzea Josefina eta familiagaz. Eskerrik asko, Andres, bihotzez. Y ahora le damos la palabra a Gotzon Lovera. Él ha sido profesor de esta facultad y no solamente miembro del Seminario de Euskera Técnico Jurídico, sino, si me permiten, alma mater, junto con el profesor Andrés Urrutia en la creación, en la fundación de este seminario. Cuando quiera, Gotzon. Eskerrik asko, dekano andrea. Deustuko Unibertsitateko errektore orde jauna, zuzenbide fakultateko dekano andrea, jaun andreok, Andres, arratsaldeon. Nori berea, hori da zuzenbidea, horixe da Andres Urrutiaren jardunbidea. Horrelaxe jokatu du nik ezagutu nuen lehenengo egunetik, eta badira 30 urte baino gehiago, Andres. Arlo profesionalean bezala, bere bizitzaren eremu hurreneko ingurumarian ere zuzentza izan du goiburu. Horrelako ekitaldietan, arlo profesionalari buruz jarduten da gehien bat, eta gizonaren izaria, benetako izaria, barruko izaria, bestela baitakoan igarotzen da. Gizona haren osotasunean. Andres gizon zuzena da, beste edozeren gainetik. Gizon ona. Orain, zuon entzuleon baimenarekin, Andresi opalduko dizkiot hurrengo berbak, zuok lekuko zaituztegula. Bizitzak enbata bortitzak jasanarazi dizkizu, Andres. Eta zuk beti errime erantzuten izan diezu enbaton oldarrei. Gotor, fedez betea eta itxaropena egundo ere galdu barik. Horretan, Josefina izan duzu adiskide min. Jaungoikoak batzuetan eskaintzen digun grazia ez dakigu ikusten. Eta bizitzako adiskide min bat Josefina bezalakoa ematea opari berdinezina izan da, eta izan duzu, Andres. Eta badaki jakin zuk grazia hori estimatzen jakin duzuna. Bizitzako estugune horietan horrela jokatu behar dela irakatsi didazu urteotan guztiotan. Ez berbadaz, ez berbaz, ez bada egitadez. Euskal nortasun betekoa zara. On Miguel de Unamunoren esaldi bati helduta esan dezakegu. Maitetasuna euskal izaeran Ez da hitzez adierazten, egitadek eurek egiten dute berba. Bizitzako ekaitzik gogorrenen erdian, irmo eutsi diozu zeure eginbeharrari, eta niretzat garrantzitsuagoa dena, zure nortasunari, zuzena egitea ezergatik alboratu barik. Joan Batista Azkonagerreren ele batzuk erabiliz, ataka gaitzean adorea eta gizalegea erakusten izan dituzu beti. Azken batean, bizitzako goraberek zaildu zaituzte, Andres. Euskal Herri honetako kide gisa hauxe esan nahi dizut, Andres. Herri honek badu zurekin paga ezineko zorra. Gaur egungo irudikeriaren aroan bizi garela, zure itzulanak ereduzkoa izan beharko luke, egungo eta bihar eziko belaunaldientzat. Mirariak jaungoikoak, lanak gizakiak. Zu horretan eredu izan zara jardun duzun arlo guztietan, eta bat aipatzearren euskal instituzio guztiak berreskuratzen egin duzun eta egun ere egiten diharduzun lana. Beharra, lana, izan da zure ezaugarri behinenetako bat. Beste bat, gaitasun berdingaitza. Eta bestea niretzat garrantzitsuena, zure nortasuna. Zintzoa, arteza, eta zure hurkoen laguntzailea. Nik horren lekukotza eman dezaket, eta zuk badakizu. Eta orain, Andres, zure bizitzako aro berrira zatoz. Deustuko Unibertsitateko irakasle gisa hartuko duzu jubilazioa. Baina jakin badakit ez duzuna erretiroa hartuko. Hemen jubilazioa eta erretiroa ez dira sinonimoak. Andresen kasuan ez dira sinonimoak. Hauxe da zure mugetako bat, lanari ezin utzi. Izan ere, betegintzarrea jainkotiarra da. Jakin ezazu, Andres, aro horretan orain arte legez, bidelagun izango nauzula. Eskerrik asko jaun andreok, Andresekin hitz egiteko eskaini didazuen aukeragatik. Eskerrik asko, Andres, guztiagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Gotzon. Ahora toca el testimonio de una persona también muy querida por ti, que es el profesor Ricardo de Ángel Yagüez. Lamentablemente, por razones de salud, no puede estar hoy aquí presente y ha enviado unas palabras para que las leamos. Voy a proceder a dar lectura desde el atril, literalmente, de estas palabras. Muy distinguidas autoridades académicas, queridos compañeros de claustro, señoras y señores. Un castizo dicho popular nos tiene advertidos de que el hombre propone y Dios dispone. La máxima acierta plenamente hoy en lo que a mí respecta. En efecto, hace ya bastantes días que nuestra decana Gemma Tomás tuvo la amabilidad de adelantarme la iniciativa de rendir homenaje corporativo al profesor Andrés María Urrutia Badiola con motivo y ocasión de su jubilación como docente. Por cierto, creo que no es momento ni lugar para manifestar y argumentar el desencanto que me produce la circunstancia dura lex, sed lex, de que el sometimiento al calendario sea en muchísimos casos privación de la ciencia, de la energía y del entusiasmo de profesores de cuyas enseñanzas tanto podría beneficiarse nuestra sociedad. Se trata de una expresión de la que alguna vez he llamado dilapidación del talento. Albergo la esperanza, ojalá no sea vana, de que quienes tienen autoridad y ocasión para hacerlo pongan fin a ese manifiesto derroche y hagan que la mera edad, el calendario, repito, deje de ser causa de tanto derroche intelectual y humano. Y debo volver al dicho popular con el que he empezado esta carta, para decir que cuando Gema Tomás me dio a conocer su propósito de ofrecer un homenaje a Andrés Urrutia, de inmediato me propuse a asistir al acto del que la decana hablaba, pero puesto que es Dios el que dispone, me veo sometido a la muy lamentable circunstancia de que mi precario estado de salud, sobre todo en lo que a la movilidad se refiere, convertía en ilusión. en el más riguroso sentido de la palabra, mi inicial propósito de estar presente en este acto. De ahí que me haya visto obligado a una fórmula alternativa como es la de escribir una carta, para el caso de que por parte de quien corresponda se considere no inoportuno mostrar públicamente a Andrés mi admiración, mi cálido afecto y mi agradecimiento. En el curso 1973-74 me correspondió explicar la asignatura Derecho Civil II, Obligaciones y Contratos, que es a la que he dedicado la mayor parte de mi dilatada actividad docente y la mayor y mejor parte, si es que hubiera alguna, de mi producción científica. Integraban el alumnado de aquel curso un muy elevado número de alumnos, entre quienes estaba mi querido Andrés Urrutia. Por cierto, sería injusto dejar de decir que aquella promoción merecería de sobra la calificación de excelente, si hiciéramos uso de un modo de hablar muy acreditado en el mundo de la producción vitivinícola. En síntesis, una gran añada. Brillantemente culminada su carrera, Andrés optó por la concurrencia a la oposición al cuerpo del notariado, en el que ingresó el año 1981. Pero lo que Andrés significa para mí no es ser notario, que ya es mucho, sino su condición de profesor. En este punto tengo que referir brevemente una anécdota, entre otras cosas para no atribuirme méritos ajenos. El año 1984 era yo decano de la facultad, cargo para el que fui elegido por el claustro en 1975 y luego reelegido hasta 1984, plazo reglamentario máximo en aquel entonces. Y fue en el curso 84-85 cuando empezó la gradual introducción de la enseñanza en euskera de asignaturas en la carrera de Derecho. Terminado mi decanato, durante bastantes años más, fui director del Departamento de Derecho Civil, órgano que tenía atribuidas funciones ejecutivas, por ejemplo, en materia de asignación de nuevos profesores. En virtud de mi condición de director del departamento, un buen día me llamó, o nos encontramos, no podría asegurarlo, el en aquella época rector, tan recordado y por muchas cosas admirable, Dionisio Aranzadi. Hacía poco tiempo, 2 o 3 años, que por el órgano de gobierno de la universidad se había adoptado el acuerdo de ir implantando en la Facultad de Derecho la enseñanza en euskera de algunas asignaturas, con el propósito, entonces casi una utopía, de extender la fórmula a todas las materias del plan de estudios. Lo que Aranzadi me comunicó en nuestro encuentro fue su propósito de introducir la enseñanza en euskera en la asignatura Derecho Civil II. Y sin que me diera ninguna pregunta ni por parte del rector ni de la mía, él me sugirió la posibilidad de que fuera llamado a explicar aquella materia un joven notario que había dejado huella como estudiante en nuestra facultad. Se trataba de Andrés Urrutia, candidato en el que yo nunca habría pensado, pero por la única razón de que yo desconocía absolutamente cuáles podrían ser los objetivos vitales de Andrés. Parece innecesario decir que quien ya lo había pensado era el rector Aranzadi, pues en suma vino a decirme que ya contaba con la aceptación del candidato. Se trataba, pues, de un nombramiento in pectore, pues bien sabía el rector que la singular propuesta iba a contar con mi más entusiasta conformidad. Y así comenzó la andadura docente de Andrés, que pronto asumió la función de ir desarrollando el objetivo de una carrera de Derecho en euskera. Objetivo que entrañaba, en primer lugar, la necesidad de establecer una especie de calendario de prioridades en lo que a asignaturas se refería. En segundo término, era necesario establecer un plantel de profesores, siendo euskaldunes, reunieran las demás condiciones que el caso requería. Y, en tercer lugar, resultaba inexcusable contar con un material bibliográfico en euskera, empezando por textos legales en ese idioma. De esta forma, y a modo de ejemplo, aunque arrimo el ascua a mi sardina, el entonces denominado Departamento de Derecho Civil, que tuve el honor de dirigir durante muchos años, pasó a contar con una especie de sección, integrada por profesores que impartían esa asignatura en euskera. No tengo constancia de que se adoptara un acuerdo formal al respecto, pero creo no faltar a la verdad cuando digo que aquella especie de sección estaba dirigida por Andrés Urrutia. Mención aparte merece la producción científica de Andrés Urrutia. Muchísimas serían las referencias que en este punto tendrían que hacerse, pero no caigo en la frivolidad de intentarlo siquiera. Entre otras cosas porque una buena parte de los trabajos de Andrés son en euskera, lengua que no forma parte de mis conocimientos. Esta circunstancia no obsta para que tengan mi haber un dato en el que se aunan la anécdota y el sentimiento. Se trata de que en 1990 Andrés publicó un libro que puede llamarse histórico, porque fue el primero que, escrito en euskera, versaba sobre materias jurídicas. Aquel libro lleva por título el de Euskara Legebidean. El aspecto sentimental consiste en que, a petición de Andrés y por su amabilidad, tuve el honor de escribir el prólogo. En ese caso, prólogo en castellano y en euskera. Es claro que la versión en euskera fue obra exclusiva del propio Andrés Urrutia, aunque manifiesta su respeto por la autoría de las modestas ideas que tal prólogo contiene. En mérito a la brevedad, me limito a mencionar la excelente tesis doctoral de Andrés, inscribible en el saber que a veces denominamos lenguaje y derecho, brillantemente desarrollada en el mundo anglosajón con la rúbrica de Law and Linguistics. Con su tesis, Andrés demostró su maestría en ambos saberes, derecho y lingüística, como quedó acreditado en la brillante defensa que de su memoria doctoral hizo ante un tribunal de los de antes, de 5 miembros. Lo grave del asunto reside en que, por deferencia de Urrutia, fui director de la tesis en cuestión, con lo que se acreditó una vez más que hay alumnos que aprenden con profesor, sin profesor y a pesar de profesor. Y termino ya con una lacónica referencia al Andrés Urrutia persona, porque es justamente en este acto y con este auditorio, aunque diezmado por las prevenciones que impone la epidemia, donde se mostraría la corta expresividad de mis palabras, aunque en realidad bastan unas pocas. Son las de que Andrés Urrutia Badiola es un hombre de bien. Ricardo de Ángel Yagüez, 28 de junio de 2021. Estamos llegando a la parte final del acto. Corresponde la clausura al vicerrector de Comunidad Universitaria y de Agenda 2030, Juan José Echeverría Sagastume. Tienes la palabra. Arratsaldeon, buenas tardes. Yo creo ya hemos escuchado muchas palabras, nik uste dut hitz gehiago ezin dela esan, Andrés. Nik uste dut bi hitz daudela hola azkenean, esker ona eta zorionak. Baina gustatuko litzaidake isilgune bat egitea, Podemos hacer un momento de silencio, un minuto, para recordar tantas palabras que hemos escuchado, hitz asko esan dira momentu honetan, baina ziur nago denok dugula zerbait esateko, Andresi. Orduan, isilgune bat, mesedez, minutu bat, eta bihotzez, nahiz eta ez esan, ahotsez esaten diogu Andresi. Eta hitz gutxi barkatu, baina detailotxo bat, Andrés, Unibertsitatearen partez eta baita ere Jesu Lagundiaren partez. Egia esan behar baldin bada, brebiz, labur eta oso modu zehatzean esango dizkizuet esan beharrekoak. Lehenengo eta behin, eskerrik asko etortzearren. Nik agintariak ez ditut agurtuko, lagunak ditudalako. Beraz, zuetariko batzuk niretzat lagunak zarete, eta beste guztiak ere lagunak ez bazarete adiskideak, eta adiskideak ez bazarete ezagunak, eta ezagunak baldin bazarete lagunak. Ataka hitza atera du gure Gotzonek. Ataka edo kinkalarrian egongo banintzateke gauzak honelakoak esateko. Egia esan behar baldin bada, zuei eskerrak ematea oso erreza da. Ze azken baten gaur antolatu duzue omenaldi bat, omen niretzako, baina omenaldi zuentzako da. Omenaldi, omenduak zuek zarete. Omenduak zarete besteak beste egingarri, posible egin duzuelako proiektu bat, egitasmo bat, egitasmo oso bat, urte luzetan ekarri dituena emaitza batzuk, emaitza akademiko batzuk, eta nik esango nuke bestelako emaitzak ere bai, giza taldearen ikuspegitik bestelako emaitzak lortu ditugulako gure guztion artean konplizitate bat lortu dugulako euskararen eta euskal kulturaren inguruko konplizitate hori. Eta euskara eta euskararen inguruko konplizitate hori garrantzitsua da. Garrantzitsua da, nahi baldin badugu, betidanik defendatu izan dudana. Hau da, euskara bai, baina ez edozein modutan. Euskara bai, baina bestelako hizkuntzen, bestelako jakiturien mailan eta parean. Bestela jai daukagu. Todo esto, me vais a perdonar que lo diga en castellano, pero todo esto empezó, curiosamente, el año 1974-75, en esta misma facultad. Justo al lado de la capilla gótica, donde había un viejo aula, en el que el profesor Matilla nos daba derecho mercantil. Ese año, tres o cuatro que estábamos allí pululando, decidimos juramentarnos para que las explicaciones del profesor Matilla sobre derecho mercantil en castellano, teníamos un grupo de apuntes, como era normal, las recogiésemos en euskera. Dicho y hecho, lo hicimos. ¿Cuál fue el destino de aquellos apuntes? No lo sé y no tengo ningún ejemplar, es una pena. Baina hor sortu zen ideia. Hor sortu zen ideia eta ideia zen, hain zuzen ere, unibertsitatean, euskera bera izatea, unibertsitateko kontuen eta gaien eramaile. Y eso, al final, acabó concretándose en otros procesos. Eta 1900, oker ez baldin banago, 86an, aukera izan genuen hemen, ez gela honetan, ez bada graduen gelan, UZEI bultzatutako zuzenbide hiztegia aurkezteko. Eta gure mahaiburua izan zen Xabier Arzallus, orduan irakaslea zena. Orduan etorri zan Dionisio Aranzadi. Orduan konturatu zen, edo konturatu ginen guztiok posible zela. Handik 2 urtera hementxe geuden. Jarraikoa Santik esan du, Gemak esan du, Ebak esan du, Jonek esan du. Por cierto, Santi, eskerrik asko, txalopa aipatu duzu. Txalopa beharrezkoa zen. Beharrezkoa zen. Horretarako bide lagun izan zaituztet, hainbat eta hainbat. Eta bide laguntza hori ezinezkoa izango zen. Ni gogoratzen naiz, hain zuzen ere, agertu ginenean, egun baten, agertu ginenean Ibapen, Josu Erkoreka hantxe zen, Peru Bazakorekin, eta esan genionean Rosa Miren Pagola gurekin zetorrela, ba gentozela, ia posible izango litzatekeela diru laguntzatxuren bat, lortzeko, itzulpenak egiteko, eta abar, eta Peru Bazakok bota zigun aurpegira. Vais a traducir el Errenteria? Esan genion, no, no, no somos tanto, vamos a una cosa más modesta. Baina esan itzulpen hutsa, guk buruan geunkana zan beste gauza bat. Eta gero, horren emaitzak zuek izan zarete, hain zuzen ere, gure ikasleak. Zuek izan zarete gure euskeraren normaltasunaren seinalerik dudabakoena, ikasleak izan zaretelako. Eta ikasleak hartu dituzuen normaltasun osoz, eta merito handiz, dana esan behar da, gure irakaskuntzak euskaraz. Lehen esan diot diputatu nagusiari, behin hola egindako azterketaren berrikuskepenaren bila baldin badator, ez diodala onartuko. Eta hori da, azken baten unibertsitate, nire ustez, eta gure kasuan Deustun unibertsitate baten zeregina, eta unibertsitate horren ekarria, hau da, komunitate bat sortzea. Eta guk sortu dugu komunitate hori euskera aurrean genuela, euskera bultzatu nahi genuela, Eta euskerarekin batera zuzenbidea, gure fakultateko kontua zelako hori. Ze esanik ez, hor ikusten ditut euskaltzain batzuk, agurtu behar ditut. Hor ikusten ditut danetarikoak, danak ezin ditut agurtu, baina benetan eskerrak nireak dira. Eskerrak nireak dira zuentzako. Omenaldia eskertzen dizuet, baina pentsa ezazue omenaldi hau nirea edo beste batena, ez zen posible izango zuen esfortzu, zuen ahaleginik gabe. Zuek egin duzue bidai hori guztiok egin dugu. Santik ekarritako txalopa Noeren arka ematen du, eh? Baina, bueno, Noeren arka bakizu, jentilaje asko sartu zela, ezta? Bueno, baina Noeren arka horretan guztiok ibili gara. Eta nik uste momentu honetan hurrengo erronka da, eta hemen aipatu da, irakasle gazteak, eta euskera bera ez alboratzea, euskera bera aho-mihean daukagula, bihotzean daukagula, eta zuzenbidean erabiltzen dugula. Egunerokotasunean erabiltzen dela. Eta egunerokotasun horrek eskatzen duela naturaltasunez hori erabiltzea. Itzultzea ondo dago, itzultzaileek meritu handia daukate, dudarik ez dago. Baina itzultzaileekin batera ere bestelako pausoak eman beharko ditu herri honek nahi baldin badu egunen baten gure testu nagusitan aldarrikatutako ofizialtasun hori euskararentzako egia baldin, edo izan behar baldin bada, edo egia bihurtu dadin. Ni neuk egin dudan apurra hori izan da. Zuek onartu egin didazue zuekin batera lan egitea. Nik egin dudan gauza bakarra izan da aprobetxatzea. Beraz, aprobetxategi bat naiz. Mila esker. Como decíamos que una universidad son profesores y alumnos, queríamos que la última palabra hoy la tuviera un alumno, Ramón Urrutia Cortázar, sobrino de Andrés, que le voy a dar la palabra porque también es alumno de esta casa, estudiante de grado en Derecho y el grado en Relaciones Internacionales. A modo de despedida, Ramón, tienes la palabra. Arratsalde on osaba, eta arratsalde on eta eskerrik asko gaur hona etorri zareten guztioi. Parkatu nire speech hau pixkat lakrimogenoa izango bada, baina, bueno, nik ez daukat hondik profesional guzti hauek dauken bide guztiza aplomo hori eukitzeko. Ispilu aurrian asko praktikatu dut, osabak eta tia Josefinak esan nabelako. <laughs> Baina hondik, denporiak esango dau. Gaur nire osabaren ibilbide profesionala omentzera gatoz, eta niretzat ohore bat da. Ez bakarrik beren noba nazelako, baizik eta beren ikaslea izateko aukera paregabea izan dutelako. Nik aurten bukatu dut karrera, eta oso ondo bukatu dut. <laughs> Eta bai bera eta nire izeko Josefina prest egon dira niri esku bat botatzeko prozesu luze honetan betidanik. Buenas tardes, tío Andrés, y buenas tardes y muchas gracias a todos por asistir a este homenaje. Es para mí un honor formar parte activa en este evento, no solo en calidad de sobrino, sino como aprendiz del que ha sido mi mentor y ejemplo durante estos últimos años. Tanto él como mi tía Josefina, perdón, han estado siempre al pie del cañón para ayudarme a conseguir mis objetivos y metas. En ello andamos. Horregatik, gaur nire osabarentzat ez ezik, nire izekorentzat ere joten dut. Lehenengokoaren paregabetasuna eta arrakasta, bigarrenaren laguntza gabe ezinezkoak izango zirelako. Por ello, hoy no toco solo para mi tío, sino también para mi tía Josefina, cuyo apoyo ha sido fundamental para tan brillante carrera. Bi pieza joko ditut gaur. Lehenengoa, Juan Carlos Irizar konposatzaile euskaldunaren Maitasun abestia, eta bigarrena Agur jaunak. Tocaré dos piezas hoy. La primera, la canción de amor del compositor vasco Juan Carlos Irizar, y el segundo, el Agur Jaunak. En este último, a petición de mi profesor Santiago Larrazábal, estáis invitados a cantar todos y todas. Muchas gracias.